Lamia. Beste izen batzuk ere baditu. Lamin, lamina, amilamia. Orain arte euskera gorde izan den eremuan aipatzen da batez ere jeinu hau, baina oro har ezaguna da 7 lurraldeetan. Jeinu honek emakume eder baten itxura du gorputzaren erditik gora, eta hankak, oiloarenak, ahatearenak naiz ahuntzarenak bezalakoak ditu. Aldiz, kostaldean, gorputz erditik behera arrain tankera hartzen dute. Lamien zereginen artean, honako hauek zeuden: artile aritu, trikuharriak, etxeak eta elizak eraiki eta arropak garbitu. Baina asko atsegin du urrezko orrazi batekin bere adatx ederra orraztea, errekabazter edo urmael batean. Aitzuloetan, naiz errekaputzuetan, naiz urmaeletan bizi ohi da. Gizonei eskatzen zien ogiari, urdaiari eta sagardoari esker elikatzen ziren, edota bere devoziozkoak eskainitako ogi, gatzatu eta esneari esker. Esan ohi da, lamiak ezetza zela medio bizi zirela, alegia nekazariak zergak ordaintzerakoan, iruzurra eginez, zeuzkan lurrak baino gutxiago aitortzen bazituen, bere esanetan ez zeuzkan lurre hoiengatik, lamiak kobratzen omen zituen aitortu gabeko zergak. Iruzurraren kontrako eta zintzotasunaren aldeko jeinu legez ere agertzen zaigu beraz. Batzuetan, gizakiei eskatzen die laguntza, adibidez, emagin lanak egiteko, baina askotan mehatxuen bidez egiten ditu eskakizunak. Adibidez, lamia bat azken arnasa ematen ari denean, pertsona bat bertan egotea eta otoitz bat botatzea eskatzen omen du, bestela ezin baita bakean hil. Aldiz, beste batzuetan, bera agertzen da adeitsu pertsonei laguntza eskainiz. Lamien eta gizon gazteen arteko maitenintziak ere agertzen zaizkigu. Haren edertasunak liluratuta uzten baitu gazteren bat zenbaitetan. Lamien desagertzea baselizen eraikitzeari, elizetako kanpaiotsei eta errezoi ere egotzi zaie. Dirudienez, kristautasunaren etorrerak badu zerikusia lamien bukaerarekin. Aspaldiko jeinua dugun seinale da hori. Toponimian leku ugari utzi dute lamiek. Gipuzkoako eskualdean lamiategi orendainen, laminatea Hondarrabin eta lamitegi Asteasun. Bizkaian lamikiz, markinan eta laminerreka Zeberion. Nafarroa beheran laminzulo Isturitzen, Lapurdin, Lamusain, Sara herrian. Nafarroan Lamiosin beran eta Lamiarri Baztanen. Elezarrak dionez, Anboto eta Arangio artean artaldearekin egoten zen artzain bati, maiz agertzen omen zitzaizkion lamiak, eta oso ongi pasatzen omen zuen hark, dantzari biltzen baitzuten aidean. Artzaina gustora zebilen eskagazte ederraiekin berak ez baitzekien lamiak zirela. Batekin harreman senduagoa egin zuen eta etxeraino ere laguntzen omen zion. Behin batean, eraztun bat oparitu zion lamiak artzainari eta eskontzeko hitza eman zioten elkarri. Mutilak kontatu zion amari eta amak kezkatuta herriko apaitzaren gana joateko eskatu zion semeari. Eliz gizonak mesfidati emazte gaiari oinak behatzeko agindu zion. Artzainak horrela egin zuen eta bere hankak ikustean ahatearenak bezalakoak zirela ohartu zen. Orduan eraztun aterana izan zuen lamiari itzultzeko, baina aleginak egin arren ezin izan zuen atera eta atzamarra moztu behar izan zuen. Eraztuna atzamar eta guzti itzuli zion lamiari eta etxera joan zen. Sendatu zuen atzamarra eta ohean sartu zen.
Lamia haserre bizian gelditu zen, eta mutila ez omen zen gehiago esnatu.